ziurrenik kalkulu elektoralek eta bere kalkulo pertsonalek eraman dute deialdi horretara, ez zegoen ez data horretara behartua, ez hauteskundeak deitzera behartua, ez da ere aurrekontuak ez zirelako onartu joan den astean, baina litekeena da berak marraztu nahi zuen errelatoaren ibilbidean hau urrats hau ere izatea. Izan ere aurrekontuak zuen babesik ez bazuen ere, ez zuela egingo esan eta gero, eta ez du ezer egin babes horiek lortzeko. Beraz, nekeza du inori bere ardura leporatzea, are gutxiago Kataluniako independentistei zer eta epaiketa hasi den astean gainera. Hortaz, hori da hartu duen erabakia, esan daiteke maiatzaren 26an hauteskunde guztiak egitea baino hobea izan daitekeela. Orduan Euskal Herritarrontzat hain garrantzitsuak diren hauteskundeetan bestela nolabait ere eztabaida beste modu batekoa izango zelako, baina pentsa daiteke ere, eta nik hala uste dut bidatak ere txarrak direla. Edozein kasutan hori da bere hautua eta honela emango dio amaiera 8 hilabete erdiko lege agintaldi bati, keinuak gehiago izan dituena benetako neurriak baino, eta gaitasun falta erakutsi digu keinuetara mugatuz, bai eskubiaren presioari aurre egiteko, eta baita ere bestelako politika batzuk, alternatiba lirateken politika batzuk ezartzeko, eta benetako demokratizaziorako urratsak emateko. Bistan da, hor dagoela, ez dela albiste ona, hauekin inboluzio demokratikoa datorrelako, baina tristea da ere ikustea, Espainian ezkerra deitzen den sektore horretatik ere ez dagoela benetako alternatibarik eta ez dagoela bestelako neurri batzuk implementatzeko benetako borondaterik eta presioa egiten zaiela, eta testuinguru honetan emango dira hauteskunde hauek.